Nire proiektuen izena Maider Mimi da. Aspalditik auki dut buruen eta abesti gehienak aspalditik nauken sortute, baina onjala hilabete gutxi hasi nintzen jente aurrien aurkezten eta aurrera atateko prest nau. Eta ze estilo, galdera zaila da erantzuten, hainbat estilo nahasten ditut, batzutan abesti berdinan barruen estilo ezberdinak sartzen die, eta batez be gehiago estilo rockeru, lasaixe baino, baina hainbat gauzakin esperimentatu dut. Kontuatu nintzen musikan orokorrien hutsune bat dauela, gai garrantzitsu dexenten inguruen ez daulaino berbaiten, hainbat gai nauzken buruen garrantzitsuek zienak, ero nik zelabait mundue beste modu batera ikusten dut, edo pertsona asko daz, euren hitzak inon erreflejauta ikusten ez dituztenak, eta azken inguruan neure buruai eta pertsona horrei hitza emutie, eta abestixen bidez apur bat garrantzitsu ikuste dituten ideiak transmitirutie. Hasieran hasi nintzen hitzaldixek da emuten, baina gero ikusi nauen hitzaldixetan jentia espertutzen dela, eta hurrengo egunien ez dela esebeta sakordaiten. Musiki ezin nahikena da, jentiei disfrutau erain, eta gainera abestixek buruen gehaketan bajatie, hurrengo egunien akorda bengo die. Nire burue ezagutzera emutie, onjala gutxi hasi nintzen nire abestixek jente aurrien aurkezten, gaina izen da oso sesio motzetan, eta aukera gutxi aukitut jente aurrien aurkezteko, leku gutxitan, nik uste dut ondela gutxi hasi garen danoi berdina basta jakule, ez daukagula aukera askoik gure lan aurkezteko, eta ikuste dut aukera bat boruen, nire buru ezagutzera emuteko, publiku eukiko, gero grabazio honga jentik ikusi daixen, aldatetik hori. Eta bestalde batetik, apurralden esan dutena, hainbat mezu dauzket transmitirutia gure jutenak, eta musikan bidez transmitiru neike, edo nire abestixekin jentik pentsau eran neike, ero informazio bat emun. Ametxetako kolaborazio bat izango zen, guztiz ezinezkoa da, baina nire banda favoritu da ABBA. ABBak estilo pila bat lantzeitu, eta asko gustako jaten ABBako kideren batekin, ero guztizekin zehose jalizetie. Musikalki hainbat influentzia dauzket, nik batez bentzuten dut metala eta rockogorra eta bestalde batetik 70, 80, 90 hamarkadetako popa. Eta musikalki hainbat influentzia dauket.